Ana prest infantil mailako lehenengo txandea jokatzeko. Santurtzi lehen kaletik, hirugarrenetik Ziarbena. Minutu batera, ondarruak eta arbatakek utztu gabe egitzen zen. Eta ostean, izuzizarrek. Hasi da infantil mailako estropadea. Emakumezkoen infantil mailako. Castellano yo guay, espera.
Neska, eta gogoratu ostean ondarrua eta arkonteke elmugaratuko direla. Azken denborak Zierbelaren zenborra pastuko 34 segundo, Zierbela 5.35, Itxosoa más Santurtzi, post berrogeta más hortzi, 5.58. Hementxe datoz ondarrutarrak, lehenengo kaletik, ondarrua, ondarru, hortxe ondarrutarran estropadea, eta hementxe datoz arkoteko neska, pentsiko neska, kaniko apa neska, infantil baiako, ontzela, azken arrankada, kulitxua, Hortzera zarrote, barrote. Eta hurrengoak gogoratu izuntzari Lutxana duztu. Lutxana dator, aldetik. Lutxanako utzia, azken arrantzak ematzen. Eta lehia bigarren posturako izuntzaren txak izango da pa. Lutxana, hementxe legitxarrak, pa. Izuntzaren zat, badeustu. Hortxe abaitu durrengo txandan, infantil neskak, izuntza A, lehen kaletik, bigarren kaletik kaiku, hirugarren kaletik ondarruko, eta laugarren kaletik arkote A. Untzi guzti horrek urten estropaderena, hortik urten, janak, sasoiz, garaiz. Una tormenta. Nadie pasa por el día que Perú. ¡Va, Kaiku! ¡Vamos arriba, Kaiku! ¡Arriba! ¡Vamos arriba! ¡Alfa Kaiku! ¡Vamos, Kaiku! ¡Vamos, Kaiku arriba! ¡Kaiku arriba, chicas! ¡Alfa Kaiku!
dirala, Bizkaiko Batele Ligako zazpigarren jardunaldia. Bizar goizean be, 10 perdeita duen estropadaren moneta zerbiot. La rusa queda la Eta lehen ziamagako denporak, lehen kalean Izuntza A, bi 32, 2.32. Bigarren kalean Kaiku, bi 26, 2.36. Hirugarren kalean Ondarru B, bi 27, bi 2.37. Eta laugarren kaletik Antoke A, minutu bi eta 40 segundo, 2.40. Honek luzegi egiten da. Infantil mailan neskak, hork liotazu, garaipenaren bila, Kaiku! Animo Lorentzako, lehia bizion! Infantil mailako estropadak jokatuko dira, pinen urtengo dabe, bigarren eta laugarren kalietatik bederatzi bikote izango dira. ¡Venga, chicos! Ia, mesedez, aprobetxa horrein urteteko. ¡Venga, mi deskas! Eta ontzi guztiak listu urteteko. ¡Vamos! Urteten, Portugalete eta Arkote izango dira. Ostean, Ilantxone eta Getxo. Edo Zierbina eta Ondarru B. Portugalete B eta Deustu B. Venga, chicas, venga. Urten dabe lehen ontzinuek, urten doaz Portugalete eta Arkote. Urrengoak Ilantxone eta Getxo. Bigarren eta laugarren kalietatik. ¡Vamos! Urtengo dabe, minutura. Orain, Portu eta Arkote. Urrengoak Elantxobe, bigarren kaletik, laugarren kaletik Getxo. Honen ostean, Zierbena, bigarren kaletik, laugarren kaletik Ondarru B. Venga, vamos, vamos.
Urrengoak urtetan. Venga, vamos. Baina Venga. ¡Ánimo! Eta getxo. Eta orain prest, Zierbena bigarren kaletik. Eta Ondarru B. Laugarren kaletik. Minututik minutura. Urtengo dabe. Urrengoak urteten. Portugalete B eta Deustu. Zierbena eta Ondarru. Urten dabe Zierbenak eta Ondarru B. Urrengoak urteten kaletik Portugalete B eta Deustu B laugarren kaletik. Portu. Venga, Portu, hartu estatxa. Portugalete B, bigarren kaletik, laugarrenetik, Deustu B. Prest. Hortxe doaz, infantil mailako mutiletan. Venga, chicos, venga. Eta Deustu B, orain. Ánimo, venga. Bigarren kaletik, Deustu Venga, B. ánimo. Eta laugarren kaletik, Mundakarra. Eta ziabogako denporak, Portugalete bi 253, Arkote bi 256. Eta Elantxobek bi 51, laster emango duguz denporak ziabogako. Hortxe urten dabe, Deustu, eta Botilla, urrengoak urteten, bigarren kaletik, Zierbena A eta Elantxobe. Zierbena A eta Elantxobe. Honen atetik, Santurtzi B eta Portu A. Hortxe Zierbena eta Elantxobe. Hortxe doa Zierbena eta Elantxobe. ¡Vamos, Zierbena! Urrengoak urteten, Santurtzi B, bigarren kaletik, laugarren kaletik, Portugalete A. Eta denbora gehiago emango duguz. Getxok arrazoren bat eukadau, ez 9 minutu lehenu joan da ziagoan. Zierbenak bi 53, 2.43. Eta Ondarru Bek bi 53, 2.53. Hemen txadatoz bueltan, Portugalete A Portu. Eta Arkote hortxe dator. Va a una pregunta que no tiempo. Eta ¡Vamos, Santurtzi! Portugaletekoak ¡Vamos, chavales, venga! ¡Vamos, Santurtzi! orain urteko Ondarrua eta Santurtzi ¡No digamos! bigarren kaletik, Santurtzi A, laugarren kaletik, hemen txadatoz. Elantxobeko arraulariak A.
Elantxo berentzat, eta lehen esan dugu getxoka, zure bat eukin dagoela ziago bat, eta asko galdu dago. Prest, urteteko, Ondarru, A, eta Santurtzi, A. Eta elantxoek, 10 segundoko zigorra euki dau, urtekeran, estatxa esartzea gaitik. Venga, vamos, vamos, vamos. Una sanción de 10 segundos por no coger. Venga, vamos, vamos, chavales, vamos. ¡Apa Santurtzi! Venga, ánimo. Venga, Pepe. Urten gabe, Santurtzi eta Ondarru eta Deustu C eta Arrakote A geratzen dira. Hortxe, Zierbenako arraunlariak, eurentzako. Infantil maila, mutiletan, jalo bero bat eurentzako. Haude gure kirolaren oinarria. Hortxe, Ondarru eta urten gabe. Infantiletako azken bikote urten gabe. Eta tempora gehiago egun dugu. Portugalete B, bi berrogeta 2.46. Deustu B, bi berrogeta 2.56. Deustu D, bi berrogeta 2.41. Mundaka, bi berrogeta 5. Ziabogakoak dira, 2.45. Zierbena A, bi berrogeta 2.55. Elantxole, bi berrogeta 2.46. Santurtzi B, bi hogeta 2.39. Portugalete A, bi berrogeta 2.41. Laster joango gara emoten azken denpora. Hemetxe dator Deustu. Azkeneko arrankadak emoten. Infantilak dira, infantil mutilak. Hortxe Deustu. Azken arrankadak, Deustu. Venga, Mundaka, venga, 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 vamos, vamos. Hortxe dator. Venga, que queda poco. Hortxe datorrak. Hortxe datoz, haupa Mundaka. Mundakarentzat. Amaitu dabe. Euren biharra. Kontuz kaiku, kontuz, Gogoratu, ontzi guztiak euren aletik. Helmugoratu behar direla. Subrayar que todas las embarcaciones tienen que entrar por su calle. Mesedez kaiku geldi. Ondaka, geldi, mesedez, itxaron apurtzubi. Hortxe, helmugoratzen. Elantxobe, elantxobe. Ondarro apurben, Ondarro. Ondarro. Aborrera egin mesedez. Zierbena helmugoratzen. Esartu ikurradare muen. Itxaron, amaitxu arte. Venga, Santurtzi, venga, vamos. Santurtzi! Venga, un poco más. Último metro, venga, último metro. Mesedez, abriéndose, geldi. Portu, esperar a que termine la regata. Va Santurtzi, va Portu. Itxaron estropadia amaitu arte. Esperad hasta que termine la regata para pasar. Hortxe dator Santurtzi eta Ondarrua. Santurtzi, Ondarrua. Vamos, chavales, venga, vamos. Coño, espera falta. Venga, ya sabes, venga, vamos, vamos.
geratzen dira. Apa Ondarru. Hemen txalatu zeian, Deustuze, Zarkote. Eta infantiletan, beste txanda bat geratuko da, saikapeneko lehenko launak. Deustua, Izuntza B, Izuntza A, eta Kaiku. Eta bizan orain, Deustuze eta Zarkote. Azken barra, haipa mutil bat. Amaiera politxenetan, estado marri. Deustu. Arkote bigarren, txanda honetan. Eta gogoratu infantil mutietan, gogoratu infantil mailan txanda bat geratzen dela, sailkapeneko lehenengo laurak, Deustua, Izuntza B, Izuntza A, eta Kaiku, mesedez, horregatu urtekerara. Caico arriba. ¡Ahora salida arriba, Kaiku, arriba! Barra, signori, geldi, mesedez, geldi. Pipadan, geldi, mesedez. Geldi, estrapadea jokoan da. Eta amaitu arte ezin dozuen duten. Hortze doaz, Deustu A, Izuntza B, Izuntza A, eta Kaiku. Gogoratu infantil mailan, Euskadi iraba. Lehenengo ziabagako denborak, honako honek dira. Deustuak, bi berrogeita, bi, hogeita lau, 2.24, Izuntza B, bi, hogeita lau, 2.24, Izuntza A, bi, hogeita iru, 2.23,
etorri zinen mundura. Egon gelako Hortxe gudazelaiak. azkenik txandan. Hortxe datoz infantil mutilak. Azkenengo arrankadak emoten. Izuntzako ontzibiak aurretik datoz. Eta hirugarren kaleko izuntza A. Etorrengo bigarren izuntza B. Hirugarren eta laugarren Kaiku. Izuntza A. Ba izuntza. Hortxe deustu. Ba deustu. Venga, venga. Venga, ánimo. Venga. Un poco más. Venga, chavales. Hortxe Kaiku. Venga. Unos metros. Ampa Kaiku. Venga, hijos. Hortxe Kaiku. Ba. Eta mesedez orain